Desafio ekosozialei aliantzan emandako erantzuna bultzatzeko laguntza hauen helburua, Kutxa Fundazioak bidezko trantsizio ekologikoa bizkortzeko eta Gipuzkoan desberdintasunak murrizteko lehentasunezkotzat jotzen dituen desafio estrategikoei emandako erantzunak bultzatzea da, beti ere Agenda 2030ekin lerrokatuta. Sektore eta disiplina ezberdinetako eragileen arteko aliantzen bidez garatuko diren proposamen eraldatzaileak finantzatuko ditugu. Proposamen horiek dagoeneko frogatuta dauden eredu berritzaileak finkatzen eta eskalatzen saiatuko dira. Beti ere ikuspuntu sistemikotik, Gipuzkoako gizarteak bereganatu ditzan. Lehenengo deialdi hontan, bidezko transizio ekologikorako gakoak izan daitezken bi desafiotan jarri dugu arreta. Krisi klimatikoaren inguruko erronkaren aurrean, inoiz baino nabarmenagoa da biodibertsitatearen kudeaketak eta erabilerak sistema ekologikoarekin sintonian eta bere mugen barruan egon behar dutela. Gure osasuna eta ongizatea horren mende daude. Honela bada, lehen desafioak, Gipuzkoako natura ondarearen kontserbazioaren baitan, eredu berritzaileak bultzatzea du xede. Jabe diren pertsona eta erakunde pribatuen parte hartzea txertatuz. Bigarrenak berriz, kontsumo jasangarria bultzatzen duten harreman ekonomikoen eta merkaturatze eredu berritzaileen inguruko esperimentatze eta pilotatze proiektuak bultzatzea du xede. Izan ere, kontsumo eta ekoizpen jarduerak dira munduko ekonomiaren oinarria, baina gaur egungo formulak azkar ari dira agortzen kapital naturala. Alternatibak irisgarri izan daitezen lagundu behar da. Erdi mailako kontzientziazioa duten kontsumitzaileek eredu interesgarriak aurkitu eta erabili ditzaten, erosketa kontziente eta arduratsuak eginez. Laguntza hauek Gipuzkoan jarduten duten eta irtenbide osagarriak eskaintzeko gai izango diren profil edota eremu desberdinetako eragilez osatutako aliantzei daude zuzenduta. Eragile horiek sektore publikokoak edo pribatukoak izan daitezke. Hala nola, elkarteak eta fundazioak, unibertsitateak, lanbide heziketako ikastetxeak, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sareko erakundeak, gizarte ekimeneko kooperatibak, eskualdeko garapen agentziak, enpresa klusterrak, elkargo edota elkarte profesionalak, eta abar. Edozein kasutan ere, irabazi asmorik gabeko erakunde batek koordinatu beharko ditu aliantza horiek, eta Kutxa Fundazioarekiko solaskidea izango da berau. Europar Batasuneko misioen metodologian inspiratu gera nolabait. Hala, babestu nahi ditugun proposamenek ikuspegi sistemikoa izan beharko dute. Hau da, hainbat ertzetatik begiratuz eta eraginez aritu beharko dira. Eta proiektu sorta gisa antolatuta egon beharko dute. Sorta horiek, elkarren artean artikulatuta eta lotuta izango diren erantzun eta proiektuz osatuta egongo dira. Desafioa modu holistikoan hainbat palankatatik jorratzeko. Eskala txikiko ereduen eragina handitu nahi dugu. Aliantza berrien bidez, beste sektore batzutako ekarpen berrien bidez, eta beharrezkoa bada, esperimentazio, egokitze eta baliozkotze prozesuak txertatuz, Gipuzkoan eskalatu eta erreplikatu ahal izateko. Programa honen baitan, laguntza ekonomikoaz gain, Kutxa Fundazioak bere ibilbide luzean zehar ehundutako harreman sarea baliatuz, zubilanak egingo lituzke aurkeztuko diren aliantzak zabaldu eta sendotzeko egoki izan daitekeen kasuetan. Programari buruzko informazio osoa gure web orrialdean dago. Bertan dago adibidez, eskaera aurkeztu ahal izateko informazioa, kontutan hartuz bi alditan egingo dela. Lehen aldian, proposamena orokorrean azalduko da, eta bigarrenean berriz, jada xehetasun guztiekin.